Bueno, Espainiako gobernuaren jarrera ez da batere ona izan azken hilabete hauetan, ez dago kolaboratzeko prest. Nik ez dut hori zorritzarrez ez duela aldatuko bere jarrera eta bere estrategia. Orduan beste alternatiba batzu hori bilatu behar ditugu, eta kasu horretan ikuste dut gu hemen Euskal Herrian baditu tresnak aurrera pauso sendoak emoteko. Adibidez, alderdi politikoen arteko elkarrizketa gune bat sortu behar da, eta gune horretan akordiak lortu behar dira, baina zoritxarrez momentu honetan ez dago elkarrizketarako gunerik, ez dago elkarrizketarako gunerik erkidegoaren parlamentuan, ez dara Nafarroko parlamentuan, eta modu horretan ezin da. Eta ni beti esaten dute hori, Espainiako gobernuak egin dezake ez daki zer, etak egin dezake ez daki, baina bakoitzak aztertu behar du ze egin dezake hori bakea errotzeko, eta kasu horretan nik uste dute alderdi politikoen jarrera ez dela bat ere ona.